Eta Kolinas berriz ere zelaian da. Lanzarote, honen erdiraketa, Lagok buruz ikutu. Gainean zuen Gaztainaga, azkenean Ilarramendik urrundu du. Espin, Errasti, Ilarra. Alainen mugimendua beste aldean. Baloia barrutik sartu dio Kolinasi, ateko sakea. Ondo Espini ondo ikusi du hor jokaldia, paseare bai. Ez du ematen jokalari askarra denik, baina leku hartuta zaukan. Gehiago izango zen bestea, baina... Leku hartuta zaukan eta nik usten dut ondo antizipatu dula, ez? Aurre hartu dio jokaldiari eta leku hartu dio, ez? Baina ja ikusten da beste gauzatxo bat. Eibarren presioare igual pixka bajetxi eginda, horrek errestasun gehiago ematen dio Sanseri baloia ateratzerako garaian, baina ere lekuz kanpo pixka gelditzen da, Gaztainaga ateratzen du, eta hor ja diferentzia markatzen du, ez? Lekuz kanpo ateratzen da Altuna, horrek zulo gehiago egiten dituz Eibarren zelai erdi horretan, eta hortikan aurrea Sansek aukera gehiago, ez? Ematen du, ja poliki ematen du nagusitzen hasiko dela Sanse, ez? Baina hau ikusi genuen zugietan baita ere, baina han espalin badu bukatzen, Eibarrek eukiko du. Falta bat, beste bat, olako zerbait, eukiko du. Eta hori gauzatu ere bai, Ilarra. Rose kendu dio baloia Kijera. Alain Izmendik moztuta baloia kanpora, alboko sakea Ibarren alde. 29 minutu bete dira Ipuruan, golik gabe jarraitzen dugu Sansek. Ibarrek huts, Sansek huts. Eta golaukera gutxi. Sansek bakar bat ere ez du izan orain arte. Zateran joan, baina lase agoela hola faltari pitatu utzi egiten du jokatzen. Ikusi ditu pare bat hiru jokaldi falta pitatzeko moduko baina jarraitzen utzi eta ondo portaera ona dauka. Gainanek erdiratu egin du, arriskutsua da, azkenean atzelari batek huts, Arkaitzek ere ez du oso ondo urrundu, kanpora bota du kornerrera, Eibarrek aterako du kornerra ezkerraldetik. Hortxe errepikapena. Erdiraketa ona da. Batez ere atzelari bere bizkarra hartzen dilako eta... Atera du Juan Dominguez itxia, Toño kikutu lehen zutoinean. Gero Ilarrak urrundu behar zuen eta min hartu du, uste dut Ilarraren ostika jaso duela eskuan Toñok, baina azkenean baloia harrapatzea lortu du Sanseko. Batezainak hortxe ikusi dizue. Baloia arriskutsua sartu du hor Rotaegik. Jende asko, atezaina ondo hor, jende asko da onleku batean beretan lan zaila izaten atezainantzako baloia hartzea. Eta ze giro, Joseba, hor behian ere bai, noski. Giro bikaina, plazer bat gaurko honetan hemen egotea. Aldea dago zubietan eduki genuen partiduarekin. Udazkeneko lehen euritan eta mingarri eta zikoitzak zeuden orduko hartan. Etzen beste izan. Bai, pixkat bai, behian egoteko bai. Bai. Txirimiri pixka bat. Gure leitzarra. Eta gaur Eskozia Labrabakoak ikusi besterik ez dago. Festa batean murgilduta daude. Eta orokorrean ere jendea 180 graduko irrifarrarekin partiduaz gozatzen. Gauzari gonena izan de guraldiarena izia pixka bat baretu duela, ez? Badago handi, baina goizean da ize gehiago zegoen, eta benetan futbolean jokatzeko gauzari txarrena hori izaten da, ez? Hori baretuta, zelaia ondo da, olen Josebak esan du, ez? Baloia ondo ibiltzen da, ondo mobitzen da. Hemen goitik batez ere aulkien aurrean ikusten dira olako... Kalbak, ez da? Bai. Belarri gabeko lekuak, baina irutzen ondo dagoela zelaia. Hoz daola aitzakirik. Alboko sakea berriro, joan egin zaiolako baloia, bertatik atera beharko du Raul Gañanek. Okuanda baloia lanzari eman dio, berriz ere Raul Gañan. Arean sartu da Gañan, baloia atzean utzi du, erdirak eta Rosek, Toñoren eskuetara zuzenean. Berriro azkar atera nahi zuen Toñok, baina ez du inor ikusi. Luze orain. Alainen bila ondo jetxi du honek, Kijera kendu dio. Hor bi anaiak ikusi ditugu, Javi eta Inigo Ros. Zenean Eibartarrak eraman du baloia Albistegi. Lanza. Albistegi, Ros bere gainean, Lanza baloiarekin. Bueltardia emanez, Ilarra du aurrean, Inigo Ros, Albistegi,
Ilarrak moztu, baloia kanpora, alboko sakea. Movimentu gutxi, batez ere gertu. Lehenengo presioaren bizkar horretan, espalima dago aukera pasa egiteko, benetan zaila da pasion bat egitea, espalima luze jokatzen. Kijera, baloia alde batetik bestera, ez zegoen inorran. Otegi dabil hemen haserre baloia eskatzuz, jokatzeko eskatuaz, eta gaurko honetan Osasunako partiduarekin alderatuta protagonismo utsalari da edukitzen. Eta uste dut, behin bainagoetan aipatu dugula, Juana, baina ze arazoa ditugun, orain Eibar erasoan ari den ate hori ikusteko, Ipurako kabina honetatik, bi kristal potoloietakoak ditugu tartean, bata bestearekin egiten duen, sortzen duen efektuaren ondorioz, bi hiru ate gaur, beste batzutan baino gehiago, ez dakitzen bat area, eta kornerretan 57 jokalari ikusten ditugu gutxinez. Guztia, tirentza. Bai. Flejoa ingo diguta. Auskalo gero asmatzeko ere, baloia barrura edo kanpora dijoan, zein den benetako atea eta... Asmatuko dugu etortzen danean aukera. Bai. Asmatuko dugu ziur. Iñigo Martínez, Errasti eta Gaztañaga. Zabal eginda orain atzeko Hegaleko jokalariak, Iñigo Martínezen pasea, ez dago jokoz kanpo ona izan da, hor da Morgado, buru altxatu, keinu bat egin du, beste bat, eskubi zerdirak eta azkenean espinek urrundu. Aukera ona izan du ba hor Morgado kondo erdiratzeko. Hor movimentoa egon da, gainan egin duna amua irentzi ez, egin duna Kolina ze baloi bila etorri berarekin jarraitu du, sekulako zuloa utzi du atzean, jakindalantzak ez zula jarraitzen Morgadon leku hartze hori, eta horra arazoa izan dute. Ez da, bueno, azkenean hori da Realak nahi duena, ez, baloia mobitzen hasi atzetik, movimentoak egon, movimentu horiek zulo egiten diran, zulo horiek bilatu jokalaria, baloia ez daukan jokalariak, eta hor mobilidadik gehiago behar du, ez? Eta gero Iñigo Martínezen kasua mintzat, badaki gero baloi zehatza sartzen, Bai, bera oso maila honeko jokalaria da, baloia honetan duela. Urrutire ondo botatzen du, golpeo ona dauka, iruditzen zait berak maila hori ematen du. Xabier Iruretari iritsi zaio baloia, bitartean Jonathan lurrean min hartuta, Jonathan eta abizena Urkiola daki, nola da Joseba? Naniza jamo. Ikasi dugu. Bai. Min hartu du, azken jauzi horretan, kolpea, ez dakita aurpegian edo. Ere, mejo probaketan bezala ari da, ez? Beti bere apustua Mikel Orbegozo izan da beti. Normalean bai, gu ikusi egunetan aulkitik sartu da Jonathan beti. Bai, eta guain, bueno, gauza bat dela bestea dela, baina apustua beste batzu dira, ez? Kasu honetan Jonathan hau, beste batzuetan Iñigo Rodríguez jokatu du, eta gauza batzuek, kanpotik ikusten da bat ez ere, futbolarekin da jokoarekin zer ikusiz dauten gauza batzuek hor dabiltza, ez? Erabaki batzuk hartzeko. Hala da. Balin, Altuna, Errasti Gaztañagari eman dio, Altunaren presioaren aurrean azkenean Gaztañaga luze jokatu du berriz ere baloia inguru horretara, Altuna jetxi arkaitzeko hor, ez dakiz zer egin duen, Gaztañaga, atera du baloia, Errasti, Ilarra, Arkaitz, Ilarra, Gaztañagarekin jokatuz, erdian Errasti, honek Iñigo Martínezi, Morgado, berriro zentrala, Lago Juniorrak kendu egin dio alboko sakea Eibarren alde. Horrek gertatu zaiona, lehen gertatu zaiona bezala, ez? Hasierako baloi baten gertatu zaiona, ez? Baloia iristen da leku batera, movimento o mobiliade gutxi ingurukoak, eta azkenean topo egiten du Eibarreko jokalari batekin, ez? Eta ez daki ez jo, ez ja, ez aurrea esatzea, eta azkenean hor gelditzen da erdibidean, ez? Baina ikusten da ja Sansek baloia hobeto mugitzen ari dela, ja lekuak hartzen ari da. Ja Eibarren presioa ez da hogeita hamaseigarrengo minutu honetan, ez da hamargarrengo minutuan bezala, ez? Eta hori pixka jaitsi denean, orduan aukera gehiago dauka guain. Naiz eta aukera horiek ez aprobetxatu, ez? Nik uste dut Sansek momentu honetan gaizki jokatzen ari dela baloiarekin,